Bai, gaur hona etorri gara, Artzinie gara, eta mendi bialdi bat egin dugu, kultura eta natura uztartuta, eta batez ere Aiaraldeako emakume batzuen bizitza gogora ekartzea izan da gure helburua. Faktoriak egin zigun gonbidapena, zikloari, arte zikloni hasiera emateko, eta hau baino lehenago, gaurko ibilbide hau baino lehenago, mediazio lan bat egin genuen, horlako tailertxo bat, faktorian, inguruko Baiarako emakumeekin, Laudioko hainbat emakume etorri ziren, baina inguruko beste emakume batzuk baita ere, eta eurei esker ezagutzen hasi ginen, bai Artziniegako, bai Baiarako emakumeak. Ondoren gure lana izan da, emakume horien izena pilatu, eta izen horien atzean zeuden bizitzaren ingurukoak ikustea, sehetzea, eta saiatu gara horiek, gutun batzuetan, eranzten gutun batzuetan sartzen, eta ibialdi honetan zehar, emakume horiek kontatzeko zituztenak edo izandako bizitza horren berri ematen saiatu gara. Gaur, Goroldiorik ez pizaren bitartez, Pistifaktoria idein laboratiko kideak eskainita arte zikloari hasiera eman diogu, natura, kultura eta historia uztartzen duen ibilbide kultural baten bidez. Arte zikloa arteaz, harremanetaz, sormen prozesuaz gozatzeko programazio ziklo bat da, eta irailaren 15tik gaurtik azaroaren 23 arte garatuko da. Izango dira 6 emanaldi, hurrengo 5 faktorian izango dira, igandero da 15aldian behin, eta Maialen Lujanbio, Ane Guevara, Amorante eta beste batzuk izango ditugu gonbidatu horretan. Así que etorri gozatzera. Parte hartzeko faktoria webgunean sarrerak dituzu eskuragai edo bestelan unean bertan faktorian agertu.